Askotan, gure alduntzerako irakaspenak, gure ama, amama, lagunak, lankide, edo auzokideengatik jaso baititugu. Bakoitzak ditugu honetan gure referenteak, gure maistrak, gure ereduak. Haiek emandako irakaspenek, zalantzagabe gure eskubide eta askatasunaren balioa erakutsi digute. Emakume guzti hauei aitortzarako ariketa egin dezagun. Askotan, esan dugu, berdintasuna ere ikasi egiten dala, eta berdintasuna irakatsi behar dala. Gaur, hain zuzen ere, berdintasunaren gaineko prestankuntza espezializatua saritu nahi dugu.